Kaixo, ongi etorri zitalko. Bueno, ez dakit zitalko edo atzean daukazun armi armak jan ez zaitu da. Eta bere kontuarekin zabiltzan, ongi etorri zuri ere. Aramu jaun edo anderea, ez dakit ze izango den. Entzuten zait, ezta? Esango nuke, bai ez. Uh, Antijuk? Ez dakizu. Bueno, bikain. Hementxe berriro ere, ahotsa oraindik ehuneko laurogeita hamabostean, baina esan dut, unea da. Unea da itzultzeko, hau zuzenean dijoa. Itzultzeko unea da. Pixka mukizu nabil, Pixkat muki du. Musu zapiak hartuko dituz. It's me, Mario! Hello! Eta ur pixka bat gehiago, bera. Omendik. Eta dena nahiko presto. Musu zapik. Solonge bauza. Hau patazio ongi torri zuri ere. A ber. Beti bezala txata pixador, jek. Noru baito, kaixo. Bueno, desienteki, orain bertan. Buruko minik ez. Gorputza, nahiko desiente oso nekatuta. Eztarria ehuneko laurogeita hamabostean. Eta gogokin ze hemendik bi egunetara berriro ere atzetan ebakuntza egin behar diate, orduan ez dut uste Mario aste honetan ere pasako dugunik. Nere proposamena norbaiten kanaleko iruzkinetan, ez dut irakurri. A ber, txata berriz gauza arraroak egiten ari da. Eta pixatok ematen dit. Ez dut irakurri. Hemen adierazi dezakezu, nahi izan ezkero. Iruzkin, alde hortako dena bete nuen. 5, 6, 7, 8... Esango nuke hor dena daukadala eta ona etorri behar dudala. Eta hemen, zakurraren putza, izar gehiagi ditu dalako eta ez dugu ikusiko. Oroitu behar dut, izar... Etorri behar nahi zona izar gutxiagorekin. Egin beharko dut speedrun txikitxo bat, ze hemen 50 izar behar dira uste dut. Ez, 50 ez, 30 izar behar dira sartzeko eta ez dugu testu hori ikusi. Eta goian beste badago 50ekoa eta ez dugu testu hori ikusiko. Daigu mejara gure aldean, daigo unmenboko. Zuk ikusi zu iruzkina. Izarren botereari erantzunez atea ireki da. Daigo umemoko. Txoin, hemen badago zeu ze? Nope. Bowserren itxaspekoan.
Daigo umemoko, me encanta. Nizako ebora joan behar dezuela 2025 urrian egurra ematera borroka jokoetan. Hori da nere iruzkina. Niregatik aurrera. Egurra ez dakit emango dugun, edo emango diguten, bino niregatik, bai. Niregatik bai. Niregatik aurrera, eta ez da broma, Niregatik aurrera. Norbaitekin juteko aukera badaukat, eta norbait hori norbait baldin bada are gehiago, baina norbaitekin juteko aukera badaukat, zuzenean baietkoa. Bueno, eta zio. Ordaindu beharko diguzu zatitxoren bat, edo, ez? Ai, ez, norbaiten estrategia erabili behar dugu. Patroztinioa hori da. Utzidazu! Txoropito, alena. Ez du mugitu nahi orain, kamerak. Ostra, askotan gutxiago tardatu dut nik. Hola, xe. Jotzian uzten hori egiten. Jakintzat ematen zuen txapelketa sariarekin ordainduko zenuela. Oraintxe bertan ni txapelketa hortan ni joa, eta ez dut ez da lehenengo partida irabazten. Osea, ondokoari ni jota ere, ni, osea, ukabilkadaka, enioke irabaziko. Bowserren itxaspekoan. Nire mantentako publizitatearekin Bordaxuri kinkiladen da. Korronteko altxorrak. Oso ondo bate, eta zu? Ia, guztiz sendatuta. Hautsa ez dago guztiz sendatuta, baina tira. Katuki iluntzen iturgin jaunari eta lau. Iluntze hon, bale. Iluntze hon bai, iluntze hon. Ongi, etorri. Hau ere, ez da. Horriltzen naiz, nik uste. Mamma mia. Ongi etorri, denoi. Ben gaude, berriro ere. Esaten ari nintzen, leno, bueno, bi gauza irten dira lehenengoa. Enagola guztiz sendatuta, bino esan dutela, unea da, ze berriro ere ebakuntzatxoa egin behar diate. Hotz zuzen ama bedinkatua. Eta bestela ez aukerarik edukiku. Astean zehar berriro egiteko, akaso bihar, ez dakit. Akaso bihar. Baina, asteazkenean berriro ebakuntza, eta horrek esan nahi du... Bai. Bi aste, bueno, nik uste Nintendo 64 jolasteko astetxo batekin nahikoa. Bino, hola sakatzeko, bai, bi aste. Bino, hola jolasteko, horrela jolasteko, nik uste aste batekin nahikoa.
Korronteko altxorrak berriro ere. Eta beste azentasiok proposatu duela, bai norbait eta biok, Nizako Ebo txapelketara elkarrekin joatea. Borroka joko txapelketara elkarrekin joatea. Eta, beno, ni pixkat berotuta nagoil horrekin. Atxe ingo nuke, jolastea. Jutea. Txapelketa hori nolakoa den jakitea. Behintzat, jutearren. Ez herri irabazteko ametxetan. Mesedez! Bira zet, barrazo sexia. Ba, ez dakit, oraindik ez dakit, datorren urteko oporrak eta ikusi beharko nituzke. Urrian da, datorren urteko urrian. Baina, tira, akaso? Akaso, bai, zutoin artetik txanpongorrien bila. Zutoin artetik txanpongorrien bila izan daiteke pentsatu zutoinak hankak direla eta beste guztia, beste afera guztia bakarrik marraztu egiten da zutoinak hankak direla pentsatzen baduzu. Batean Iruñen aroa zegogoak. Ni aste honetan nijoa Iruñera. Iruñera. Ongi etorria izango zara. Etxean berriro ere. Eta pena ez dugulako inziditzen. Baina tira, hemen gelditzen baldin mazera denbora txo bat. Desbirtualizatzeko. Mendik bazo den... Zortzi egun pasako dituz pastetxo bat. Batzuetan, txamponen eraztun bat igarota edo mailako gune sekretu bat aurkituta zenbaki gorri bat azalduko da. Zenbakirekin izar sekretua lortuko duzu. Hemen ez dago ez errezez. 17 arte oporra ditut, baina etxe beharra daukatele. Ja. Denak orgoian duzte, ez da? Vale. Joder, mankeatzen nahi naiz pillo bat. Hold the pill. Kabensos. Zergatik ez da heldu orgoian? Ez da heltzen? Pantalla pila gorrotatzen numero. Pantalla hau pila bat gorrotatzen numero. El número de la suerte. Ai, ama. Ez dakizu zergatik. Nik gorrotatu ez da ere.
Labirintuana okerragoa da niretzako. Hemen arazoa da nola igo hor gora. Hemen ez zen zerbait ez nuen egin behar eta hemen agertzen ziren zutoin artetik txanpon gorrien bila. Zutoin artetik txanpon gorrien bila. Baina zutoinak ez dira geri. Zutoinak hemen agertu beharko lirateke, zutoin batzuk mugitzen ezkerresku. Zegoen bug bat uste dut. Hori izango da, bugeatu zaidala. Ez? Ze bestela ezin ditut hartu. Baldin eta ez badago... Ez badago beste rollo bat hartzeko. Euskarako bertsioak ez dauka bugik. Bi txapelak hartu ditzazket? Hala dirudi. Zer esan? Bildu txapelak. Jazta. Badakit zertzen. Bowserren urpekuntziak alde egiteko, Bowser alde egin arazi behar da. Hau da, Bowser pasa behar dut lehenengo, eta orduan urpekuntziak alde egiten du, eta zutoinak agertzen dira. Pam! Nahita egindako saltoa. Ostra, lageatu da hor, Beno. Han bat utzi dugu. Ez. Bueno, guzti hau nahita egiten ari naiz, Kontrakoa dioenak ezurra esaten du. Ikusi alduzu, Non zegoen ikusi da, ezta? Justo hor azpian zegoela. Rikiti. Hola, shit. Vale, baten bat ikusten baduzue, gorriak lortu behar ditut.
gorriak ez ikuts ez ditzadan. Ia. Eta baten bat ikusten badiazue. Horregongo da ba. Manengoen ba. Epa, Josepa. Arriskatzen, hemen. Hemen, ez dago. Hemen bai, hemen... Bueno, ez dakit, baina bai. Stay! Eta musika hau atxegin duzua, niri asko gustatzen zait. Hor dago azkena. Bira, non azaltzen den. Begira non azaltzen den izarra. Salto, ez da iristen? Hola, shit. Ei, ona dirudit, Ara, beste botere izar bat Mario ausardiaz betetzen da gazteluaren botereagatik. Gorde nahi duzu? Bai noski. Eta orain, Bowserri egundoko jipoia ematera. Erortzen bada behintzat. Ahots aldatu behar dute, nik orain txabertan ezin dut barruruntza egin, ezin dut... Ze ahots jarriko diogu. Ni berriz gogaitu nahian, Mario. Etara ohartzen nire morroiekin ederto batean pasatzen nabilela? Itzuli izarroiek orain. Hormetan ditudan armadek behar dituzte. Olako zer? Eztarri honekin ezin dut barruruntza egin. Ei. Zer da? Son Goku? Nintzen hontaz oroitzen. Oh, gehiegi. Horrondoan neukan eta kriston tiroa. Ez dauka mugimendu hori izango da. Hola, xe. Berdina apetu zait dago, bai goratzen nola, baina teletransportarena zela, ez hori da. Ezinezkoa da, galdu egin dut, izarren botereak egin dit. Berdinketa izan da, urrengoan egoera ezin hobean egongo naiz. Zure printzesa maitea ikusi nahi baduzu etortzaitez dorreko azken solairura.
zain egongo naiz. Bowser zuzko itxasoan. Zutoin artetik txanpon gorrien bila. Ego. Uah. Bueno, nik uste naiz eta gerora berreskuratu gehiago gustatu zaidala ahots hau Bowserrena aurrekoa egin nuena baino. Ez zailagoa egiten zait elkarrizketa osoan ahots hori mantentzea. Orduan, Bowser ahots horrekin geldituko da. Nahi ala ez. Eta orain begira zutoinak hor daude. Pentsatzen ari naiz dela, akaso komenigarria izango litzateke txanpon guztiak hartzea. Juan da gira eta vuelta. Berari garen jakin gabe. Txamponen bila, gora eta bera. Eta beti pobre. Beti pobre. Ez, horra begira ez. Mamma mia. L'esquallo. Ego. Bai. Ez duzu nahikoa izan, orain eduki duzunarekin berriro ere bueltaka. Eres un manta, esaten ditu orgoikoak. Mamarrazoa. Mamarrazo. Titiriti. Bueno, horko txampon gehienak hartu ditut, baten batek ies egin dit, eta uste dut goian txampon gehiago doztela. Ne, albotan, iskinetan uste dut txampon gehiago doztela, eta nik denak aldu egin ditut. Mario, please, sudur hori.
Hemen zeo zer interesgarria dago. Urdinak, akaso? Ez. Hori ez dut oraintxe bertan nahi. La txirla. Hortik alde egin du. Zulo hortatik alde egin du zerak. Eta uste zulo hortatik alde egiten badut, kanpora erteten naizela, baina naiz oroitzen. Ez dut uste saiatuko naizenik. Bada edo ez bada. Berrogeita bat txanpon oso gutxi iruditzen zaizkit. Pah. Ay, chiquito. Irrist egin behar zuen beste aldera. Cho, por favor, per favore. Per favore, la mamma della Mario. Hain txampon gehiago ez dago? Serio? Txampon gehiago ez da? Eta hor urdina dozte, Urdina pal niño y la niña. Baina... Hau pazitalko berriro ere... Igual programak eta galderak egin behar dizkiogu zitalkori jakiteko bere armak ez duela jan eta bera dela. Benetako zitalker. No! Bitxak. Papa guaiena hori da. Pixajoa. Izen horrekin. Izen hori jartzea ere. Zergatik ez da heldu. Eulillak ematen jarretzen zera, beltsuak gauzaizea ematen. Mandua kristona, ez? Eta zentzu hortan esan da. Atxegin dut pilo bat mandu hori baldima da. Ai.
Holako txomota bat dago ez izena mobiten geli geratutzen dira hormaz betiko, hartuta jose raxa, orduan. Ba, asko atsegin dut. Mandua, kristona edo, hola, haundikeria, esateko. Hola? Astoa eta mandoa. Emule mandule. Emule edonkei. Baixu lana, jaun Andreok. Mandoa. Mandoa gamepad. Mandoa. Agintea. Txirri porro bizitzontan izan behar dena. Zalantzarik gabe. Txirri porrokeriatan bizi. Me ondo dago, horrela ikasten da. Berez, txirriporro izatea da zure jakinduriaz zure jakinduria hori bestei erakusteko beharra daukazunean sentitzeko bestea baino gehiago. Horrela adierazpenak dira, ez da txirriporrismoa. Baina beno, nahiko txirriporra izaten ari naiz, nire nire adierazpen hauekin. Txirriporro pedante bai. Pedantea zera ez erakusten duzunean, baizik eta hemen daoz. Baizik eta erakuste horrekin, bai, noski. Nik ere askotan egiten dute, eta nik eskertzen dizut gainera. Berriz barrazoak hemen. Hartu ditut toki hontako dugu. Bost faltan. Bai, noski. Bromatan esaten dugu, ez dakit irakurtzen. Kula da emairoitana esperrona itxen, pues erakustea, nola lortzen diren hemen gelditzen dezkian lau txampon peuteak. Gulag, el gulag, ez dakit zeuden orden gulag. Lau altxorkutxetan, no me engañes. Ez dozte, lau altxorkutxetan. Kuxame. Ez daude altxorkutxetan. Hemen egon behar dute bada.
A ver, da, imposible. Zer utzi dut ba? Barkatu. Osea, zer dira, 101, justo. 100 txanpon bildu dituzu, Mario gazteluko boterea bere ganatu du. Partidak orden nahi duzu bai. Zer dode, osea, 101, justo. Insisto. Insisto le diástole. Ay, chiquito. Soberan, bai. Bat soberan. Joder. Gauzak gaizki egin daitezke edo nere erara. Ez, gehiago korrika egin behar da. Eta hemen iraun genituen 25 urte ondoren. Amore emango dugu. Luzetik jungo era. Koldarra. Ez dakit, etxaiak irabazi ditut, hortik joan da. 70 botere izar aurkitu dituzu, eskailera amaigabearen misterioa argitu duzu eta Bowser nahigabetuta dago. Eta beste testu bat irakurtzeko aukera galdu dugu. Aurrera, azken borrokara. Ur lasterretik barrena. Ur lasterretik barrena? Ur lasterretik barrena. Hau ez da izango, baina... Nahi zerretik pasa, o? Aha. Hor, serio. Niri bakarrik izoztu zait pantalla. Nik nere alboan ikusten dut. Osa, nik nere alboan beste ordenagailua daukat. Hemen. Eta zuzenekoa ondo dioa, ondo disjokei. Aupa, ibaioz. Ongi etorri. Ur lasterretik barren hau zintzen, manta arraiaren saria. Andorra puta mierda.
Orain da dure garaia, zuzenekoa, ikustekoa. Txarto, baina VPN gatxik da pentsatzen dut. Izango da, ze hau, 30 irudit segunduko tasa darabil honek. Joko, bikain honek. Ez utziren doble moblerrekin topera gaude, hau palasto txapel, ongiotorre. Kablea gaizki sartuta nukan eta wifia eskaz dabil. Ba, kablea beti ondo sartu behar da. 160p ikusten nabil Full HD, nahiko bai. Aleate, musu handi bat, Jujutsu Kaisen, barkatu, Jujutsu Kaisen itzuli da, txotxo, ate ez un oraindik. Jujutsu Kaisen itzuli da urrengo denboraldia, ja dago urrengo denboraldia. Jujutsu Kaisen serie bat da. Black Metal HD, nani? Arte martzial bat zela uste nuen, izan daiteke baitare. Bai, ezaki bideo jokori dago, bino bai, anime serie bat da. Bi daudemo, bale. Ni ere bigarrenean nago. Osea, ni bi ikustu ditut. Bale, osea... Bigarrenean zaude. Normal. Oso ondo. Bueno, ba beste ostra bat, beste toki bat. Musito zuri ere bai ondo zaindu eta niri asko gustatu zaite. Hau da beste testu bat galdu duguna, ez duguna irakurri, ezin dugu irakurri oraintxe bertan, ze hemen 50 bino gutxigo eduki behar ditut eta 72 dauzkat ja. Orduan speedrun bat egin beharko dut gerora. Hemen zenbat mapa gelditzen zaizkit. Hau bat. Eta... hau beste bat. Eta hemen barruan beste bat. Hemen lau gelditzen zaizkit. Ostra, ez da makala. Irakurri horrengoa edo gero full speedrun. Urrengoa ezin dut ja ez da bat irakurri, 72 baldin baditut, ja 70 da topea. Así que ez dago, inbar dut speedrun, urrengoan. Osa, partida maitzean, edo amaitu horretik speedrun egin behar dut. Amaitu horretik egingo dut. Gezieniko gailu zirraragarriak. Mundu bustile horra. Mundu bustile horra. Ni bezala igandetan. Speedrun beta ere furratxe, puta coño. Ya estos hechos están igual de hostia. Ezin da hori, A ber, hauek non agertzen diren, jakin behar dugu. Albotan. Txunda. Afaria prestatu behar dut orain txenator. Ondo egiten duzu ibaioz. Ahí gelditu zaio. Txunda.
Ai, por casi. Hola, bai. Txunda. Eta hemendik egon behar du beste bat. Maila igotzeko. Gasteizko rotondak egiten dena zergatik da. Nerekin ari zara? A ber, bueltak zergatik ematen ditudan. Bueno. Batzuetan txamponen eraztun bat ikarota edo mailako gure sekretu bat aurkituta, zenbaki gorri bat azalduko da, hau irakurri dugu. 5 zenbakirekin izar sekretua lortuko duzu. Bai, alako xea naiz ni. Ez da, igogailuen no seke. Bitxoien artean bueltak emate ditut, eta hola beraiek hola aldatzen dut noruntza begiratzen duten. Eta salto arazi nazakete gorago. Hau izango da? Igogailuena hori da, ez? Igual askatu egin behar dut. Bai, badakit nola zen. In behar da... Mendik ondo nintzen. Vale, bueno, beste egingo dugu. Ustuz, seguntan non... Ustuz dela segunta ze alturan saltzen nahi zen, orduan eta altugo dagola ura? Bai, honen altugo dago ura. Eta nahiko altu dago, ni hemen sartzeko. Triki. Ni bideo batez, jakinda bihar ezingo ditu dela atzak erabili. Prestatu ditut 6 taper. Oso ondo. Eta hola. Zakurraren putza. Hola, janaria, 3 egunetarako daukat. Bada zerbait. Menestra. Pixat bainak ateaz zaizkit. Bainak. Baina, bueno, bai, menestra moduko bat. Menestra izateko esparragoak falta zaizkit. Aztu egin zait. Esparragoak sartzea. Bueno. Esparragoa nola dira? Zain zuriak.
Ez, zain zuriak dira. Horako zerbait egin behar dena, urten egin behar dena. Zain zuriak. Orain ez dakidana da, bere kabuz jaisten den, edo berriro ere aktibatu egin behar duen. Berriro aktibatu behar du, igual berriro igo beharra dut. Ez, aruntza ez. Alboan ze jartzen du. Kupa! Kupa, saloko. Hola bai. Zain zuriak ba, aztu egin ditut. Baitzera. The Shures. Oso. Bueno. Ari gara, Jesusen mankea da. Honezkero Pitalgo esan duen tipuak amaitu du, speedruna. Gulageko tipo horrek. Iristen naiz hemendik? Ez. Hemen zegongo da. Frantses porru ere esaten zaiela ikasi berri dut. Bueno, balio dit. Asuntoa da, orain hemen igotzeko aukera galdu duela. Oh, ez bestaldera. Eskerrik asko, txampon hoiengatik. Posuz, kostatu zait ba. Eta oraindik eror naiteke baino erresago. Mercedes. Holaxe. Eskerra denbora pixa duzten duela, Frantses porru ez dakit oroituko naizen. Kostata, kostata, zenbat, ordu oso bat, hau egiteko. Tira. Igogailu bizkorra azkarribili, horietzen. Horietzen, lehenengoa zina, lehenengoa gezien igogailu zirraragarriak. Zeintzuk dira gezien igogailu zirraragarriak. Hau, hori izango alda.
igogailu horizontalak izango dira. Landerren errua. Ez da oso zirraragarria izan, baina, bueno, erosten dugu, ezta? Ez dakitzu inonik behintzat, erosi egiten dut. Ondoetako zeintzeruko sekretuak. Ondoetako zeintzeruko sekretuak. Ez ditut erabili behar. Halako xea naiz ni. Trinki, trinki, trinki. Sekretuak. Sekretuak. Hori zen sekretuetako bat. Zema dire, bost. Justuan. Hemen beste bat zegoela uste dut. Honekin nahikoa, baina ez dakit. Hemen besteren bat egongo alda. Busti edo lehor, hor gakoa. Eta soluzioa, hiriak bisitariei sortzerakoan dakarten sak ongi etorria ematen die. Sak? Hiriak bisitariei sortzerakoan dakarten sak ongi etorria ematen die. Sak? Hiriak bisitariei sartzerakoan dakarten sak ongi etorria ematen die. Zer da sak? What the sak is sak? Zer da sak? Karuna utxik ez zaiztera barbaitzen. Zer da sak? Firefox. Zer da sak? Sak zer izango da, no? Zer izango da, zer da sak? Ah? Sociedad anónima.
Iztripua. Gaizki dago jokua errepikatu behar da? Empuje, Jokua errepikatu behar dugu? Empuje? Izango agintaria barkatu. Izanetek testo kutsatik irten eta mozten dela. Hiriak bizitari sartzerakoan dakarten... Hiriak bizitariei sartzerakoan dakarten sak ongietorria ematen du. What? Ez dut ulertzen. A ver. Busti edo lehor orgakoa. Eta soluzioa, hiriak bizitarei sartzerakoan dakarten sak ongietorria ematen die. Zer da hau? Zakilagatik jarri nahi Lander konpondu zure jokoa, begira 75 izar eta onaino iritsi gera. Eta ziria saktu diguzu. Zer da hau? Lander. Lanpixel. Zer da hau? Oh! Ezin da jolastu. Listo. Euskarak fallatu dugu. Ai, amatxo maidia. Bat.0. Euskarako adabakia bat.0. Bat.bat. Mendik gutxira dator. Ze hostia da sak. Ai, dena gaizke. What? Shaq pertsokoa, Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal. Ez que ya ez dakit zer egiten nahi izan ere. Landerren errua dena, bale? Sakila. Nik zakila esan dut. Ez dakit zer den Sakila. Sakela bai. Dino, Sakila, ez dakit zer den. Batidera. Ez dakit zer den batidera. Hemen zer zegoen? Shaq badik. Zakila. O batidera. Ze hostia da batidera bat?
Elujarren dago instrumento batidor. Y comenzó la batidera. Puerto Rico me lo regaló. Ah. Hijo, igo behar dela. Aupa, kaino ja... Aupa, kaino ja prestatu dizut. Ez dakit. Instrumento parecido al azadón. Ekin salto kainoi da. Ekan egiteko prest. Azadón batidera? Pues... Aitur moduko bat izango da. Ai, la virgen. Hortik enaiz hartzen. Más o menos. Hor. Hirukoa lagunok. Argi hau geneukan sakitzarekin guztiz. Uy, misterio. Non baiten hau jeisteko besteren bat egon beharko luke. Hortxe dago. Berritxan ez dakit zer da, baina pila gustatzen zitzaidan. Bai, niri badu kutsu bat hor. Wow, wow! Horri izar bat zegoela ikusi dugu. Wow, wow! Non baiten egon beharko dute. Tokiak izan beharko lukete, pixkat zeozer esanguratsuak, ez? Azkenean, txampon guztiak harrapatuko ditut. A ver.
Hemen akaso. Internet. Oso, azkenean... Ni pentsatzen nuen honen azpian bat zegoela. Arrixe. Arriska hau honek daukan asko niretzako da gure errealitatearekin zerikusien badaukan toki bakarra, ez? Nola baita esateko, joku osoan. Ez dago beste tokirik hola esanguratsurik. Azkenean egun txamponak hartuko ditut. Azken gorria hor egongo da. Eta kaso toki esanguratsurik ez dago hemen. Eta guztia beste aldean daude. Ez, kakazarra. Gaizki egin dut. Gaizki ez da ere. Zen nahi eta nahi ez uste dut itzuli egin behar dudala azken txamponak hartzera. Mario hartzak. Esango nuke, txampon gehiagorik ez dagoela. Ez dago. Ba, nahi eta nahi ez, eta tamalez. Atzera bueltatuko naiz. Eta azken txampona lortuko ditut. Ez dakit non dauden ba, toki esanguratsu goiek. Ezin dudala atera. Vale. Hau parreki... Zelan... Gabon... Perretxiko desente hartu dugu nik uste, gaurko... Fumada mantentzeko. Gabon deizuela. Justuan. Egun txampon bildu dituztu, Mario Gazteluko boterea bereganatu du. Partida gorde nahi duzu, bai... Hordalako prest. ¿Qué tramáis, morenos? Zer dakartzu, esku artean. Joku berriren bat. Hor da zer da? Warhammer edo World of Warcraft.
Marionetan mekanika hori aldatu zuten, bai hemen ez dago perretxikorik handitzeko, hemen perretxikoak bizitza emateko dira. Perretxiko berdeak daude, bizitza ematen dutenak, baina ez, handitzeko ez dago. Handitzeko garbantzuak hartu behar dira. Seven Days to Die. Ah, zombie hordak. Ondo. Zurekin ere lasto txapel, edo... Edo errekitarrak bakarrik. Zuzena da behinkatua. Mercedes. Inberda, Kamera hau. Kamera kafe. Mass Effect birekin nabil piano. Eta ze moduz, ni lehenengoa bai jolastu detela, bino bigarrena ez. Hau zen azkena. No, baina zuzenekotan jokoak arazo sortze dizki. Jaiegi eskatzen duelako igual. Zain duzu bugeatzen dela edo. Herrira txampon gorrien bila. Ondoetako zein zeruko sekretuak. Enaiz akordatzen zeintzu diren sekretu horiek. Secretos de Super Mario. Neri ere gertatzen zait. Nik etorkizunean egin nahi nuke Metro. Metro, nola? Metro 2033 o zerbait. Eta badakin nire ordenagailuak ez duela mango Metro jolastu eta zuzenekoa egiteko. Lehenengo sekretua zer da? Mesedez argazkia dela baduzue landerri bidali adabakia aldik eta azkerren egin dezan. Zeruan lehen ez duzu sekreturik aurkitu, ezta? Zerua zein da? Hau? Zerua hau da? Ara, zerua bestea da. Ez dut sekreturik aurkitu. Itxin bar dut, gelditu arte, ze beste ezin dut. Salto bikoitza ezin dut egin eta. Barkatu. Lasterketa bizkorra iriginetik. Irigunetik, iriginak.
hirigunetik. Ondoetako zeruko sekretuak, ondoa izango da hiria eta zerua izango da Nina Gontokia, ezta? Ni Mariotasonik eta pantailerik neskagarrienak uretakoak zian. Neskagarrienak ni. Las más chicas. Bai, orokorrean edo zein jokotan. Azkenean ura gaizki erabilita. Majora's Masken, niri uretako pantaiak ez dit nazka hundirik ematen. Uretako pantaia atsegin dut. Baina, karo, Zora maskararekin zoaz. Hor bat. Ez dakit zer nola libratu nahi zen hortaz. Hemen bi. Rontzegon bestea. Txunda. Hau izango da goiko hori. Ai, la virgen. Hori zen bestea. Ayúdame. Hemengo hartu dugu. Eragundu. Wow. Ese es. Eta bosgarrena. Hauetzen, ez? Egongo alda. Sak. Paquete, dice. Aizu. Paquete enteres. Gauzak gaizki egin daitezke. Hor bai paketeatu dut nik. Hortik ez da iristen uste dut. Zein geratzen zait, nik uste dut hor goikotako bat, ez? Leave me alone. Ez? Hor goiko hori igual. Horko hori ez da? Bai, hori zen... Hori zen... Lehen aurkitu ez dakit. Ez. Lehen faltatu zaidana da horrazpian, horbean dagoen... Horreintxe bertan ikusten ez den kaxarena. Hor zutabe horren atzean dagoen kaxarena. Ahora ya me encaxa todo. Bueno. Honena naiz. Ondoetako zein zeruko sekretuak dena dago ondoan eta... Hau, listo ez? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi.
Zazpi dira, ez? Bai. Go. Eta ordu laurdentxoa geratzen zaigu. Igual egin batena da. Aterako diot argazkia eta Landerreri bidali. Gure amazing momentu honena. Edo norbaitek klipa egin badu. A ver. Atera sak argazkia. Atera sak argazkia. Argazki aterako diot. Eta negar batean argazki aterako diogu. Gezieniko gailu zirraragarriak. Ai, mierda. Bueno, tardatu du gutxiko. Ez dago di. Bai, itzuli behar digu diru guztia. Ai, amatxo maitia. Lander, beste. Bueno, igoko alda. Bueno. Digo nahi. Por favor. Busti edo lehor, orgakoa eta soluzioa. Lander... Pasa... Lander... Ai, hola, handi egia da. Ez dut ikusten neri. Esan zerbait Landerrentzat. Argazkian agertzeko. Mesedez, esan. Zer da sak. Zerbait. Gabon Lander. Euskal Tuitzlariak out of context. Ez duen horrelakorik espero. Bueno. Azkena, bost, lau, zedezertzioa, 3, 2, 1, argazkia badoa. Ai... Eskandalua. Listo, tragada. Erantzuten duen, orain esango dit ez hori euskara jatorrean esan nahi jakin bat dauka. Euskara jasoan, sak jasoan. Azalpenen bidea zor digu, dena zor digu. Gu hemen euskararen gatik lanean, eta beraz zer horrelako akatsak egiten. Ha! Ha! Lotxagarria benetan. Hau patazio, ui ama, honek galdu du, mendia igo.
Honek galdu du benetako... benetako arazoak galdu ditu. Te hemos dijo a partida. Partidak ez du ezertarako balio, Ulertzen ez dugu akatsik ez denik esango, ulertzen ez dugun testu bat agertu da gure aurrean, eta 5 segundo batik galdu duzu. Baldakizu zer esan nahi duen sak hitzak. Zer da sak euskaraz? Igo zaitez maldatik gora luzera saltoarekin, lasterka hasi sakatuzteta eta egin jauzi. Ai. Piripiripiripim. Dena gaizki, partida hau ez du inora, ez du ezertarako bali... Barkatu... Seinale bat ikusi dut hor. Sak testu ingurua, jakingo bagenu testu ingurua, testu ingurua, oraindik erantzuten dian Landerrek. Lander ez dit erantzun, ez du ikusi. Lo egongo da ala lokartuarena egiten. Zer gertatzen zaio Reki mozkorra dago. Reki mozkorra dago, konfirmen. Hemen zegoen, baina akatsi ikusi duenean ez dela akatsa. Euskara, antzinako euskaran idatzi du, eta ez dugu ulertzen. Antzinako euskaran esan nahi anitzak ugariak dauzka. Aztu egingo zait, hemen... Arriskua, haize bolada indartsuak. Haizeak eroso itzultzeko balio dezake. Baina, hemen botatzen banaiz haizearekin itzultzen naiz, edo... Iria bizire esatzeakoan dakarten sak ongi etorria ematen die. Sak ongi etorria. Bai, iratin ikusi. Está salvatu. Mamma mia, la pampa. Bueno, ya está. Utziko dugu mankeatzari, irakurri behar genuena. Mankeoa utziko dugu, eta jada, bai, mendia guztiz gora igoko dugu. Bota salto? No me atrevo. Saltatzea... aurrera jarraituko du, bakit hortik motzagoa dela, goitik junda, baina... Akaso, beste seinale bat aurkitu genezake? Bueno... Hau, guztiz nahi gabe aurkitu du. Aupa, kanjoia prestatuko dizut. Guztiz nahi gabe. Egin salto kanjoira, egan egiteko prest. Kanjoia nahi gabe. Oye. Salto, biño, ez du nahi. Ez du nahi. Saltoka, nabil ni justora. Pam, pam, pam. Tabarabaro, paparapo. Honek txapelak entzen badit.
ezazu. Ito, egingo nauzu. Trampa egin duzu, txapelau? Ondo da, arrezazu edirra da, baina bueltak mango dizut. Jantzita itxura hobea daukazu. Ordenagailuan oso erraza da, Jo berdiezu shortak nola egiten diren. Ala, Reki. Ondo segi, thank you etortzeagatik. Ordenagailuan oso erraza da, DM berriro gaixorik 3 bat, ez. Se te ven las entradas, esan ditu. Teknologietan ni ez gara handik konpontzen, ni ez dare. Aize bolada gogorrak aurrean, eutxi gogor txapelarik galtzen bat duzu pilatu mendi honetan. No da hori posible Galako. Gamer historikoaren gana, bai. Nola da, ez zinezkoa da hori. Sake tortzea. Sakek denerako balio du. Hemen izar badago bino gora igoko naiz. Hori da dena. Ez du igo nahi, Galako gamer hori gurekin dago hemen bai. Ai, bezez. Erortzen banaiz nireak egin du. Ez dut berar hori nahi. Tibiribiri, pipi, pipi, pipi. Galako gamerra gela hontan dago. Landerrek irakurri aldu. Ez du irakurri. Lander, tximinoaren kaiolako misterioa. Kaiola edo ala salbatu behar dugu. Kaiolare ustut goian dagoela. Ez da heltzen hor, Chiquito. Honontako izarra dira pixkat, mendiego, eta txirrista erabili. Bai. Haze kuadroa. In the sucks.
Ai, ama, ze ona. Hostia. Ai. Hit the sax. Hit the sax. Norbait. Ze txikia den hau, ez? Report. Suspicious user. I'm tired. Ezin zaitut bip egin? Nere bipa zaraia da? Nola egiten zaitut bip? Horrek merezi du. Laterrek belarria gorri ditu. Nola egiten zaitzaket bip? Suspicious user. No. Neri gustatu zait pilo bat. Nola egiten dut bip bertsona bat? How? Community Roles Manager. Community Roles Manager. Add new. Hostia, tu. Ilargi nere moderatzailea da. Norbait. Bip. Save. Merecía. I'm tired. Hau pazitalko oldarralia. Webetik agian, bai, webean lortu dut. Ilargi jakin gabe moderatzailea da. Horri zarra. Zaizinan ordenagailuan. Tu, txotxolo. Azken ezatxo. Jolasten ebilen, ez dakizu zerbait txantxama. Truke egin dezagun, askatzen banazu gauza benetan interesgarria emango dizu, zer diozu. Askatu. Igual eutxi eman badiot? Shit. Mamma mia. Nahi gabe izan da. Nahi gabe izan da. Eta hau izan da... amarrak direlako, eta jada ordua delako joateko. Jada ordua da juteko, orduan reset, nahita egin dut. Eta hola xe, alde egingo dugu. Nik uste unea dela, alde egiteko. Gure raida egingo diogu. Horrelako xea da bizitza. Horrelako xea da. Ni hola, deskantxatuko dut. Landerrek ez du gure mezua ikusi.
Eta listo, horrek irengana, oroitu, oldarralia, zuen indar guztiarekin, maitekiro. Eta beti sak sak da gaurko gure hitza. Gure hitza sak da. Eta ez dute, oldarralia sak gure errekiri. Start. Hor da bikasak. Eta, bueno, pues agur bat denoi, agur bat landerri baita ere. Eta izan untxa, ez dakit, zeiatuko naiz bihar berriro ere etortzen. Eta sak eta lotara, sak eta ohera, sak nahi duzutena. Bino beste bat arte. Sak.